Musika zuzenean kolektiboak 15 urte bete ditugu. Horietako 8, Hamaika telebistan. Hori ospatzeko, kontzertu bira bat antolatu dugu Euskal Herrian zehar. Musika zuzenean zuzeneko musika bultzatzeko sortu zen. Eta bira hau ere horrela ingo dugu, zuzeneko musikarekin. 15 egun, 15 herri ezberdinetan, 15 leku ezberdinetan. Hori izango da gure musika bira. Gaztetxeak, areto txikiak, musika elkarteak, kulturretxeak eta tabernak izango dira kontzertu biraren oinarria. Izan ere, leku horietan dago benetako musika estena. Musika gertu-gertu eta bizi-bizi sentitzen diren leku eder horietan. Horiek gabe ez dago musika estenarik. Datorren erreportajean 15 egun hauetan bizitakoa ikusteko aukera izango duzue. Hemen, Hamaika telebistan. Amaraun arte fabrikan gaude, Abadiñon. Duela 5 urte zabaldu zen gunea, eta geroztik zuzeneko musika nagusi izan da hemen. Kontzertu andana antolatu dituzte, tartean igande guardietan. Gaur, Niña Koiote eta Txiko Tornadariko dira. Musika zuzenean, biraren barnean. Txantxerreka gaztetxan gaude, Donostian. Gipuzkoako hiriburuan geratzen den arnasgune bakarretako batean. Donostian musika leku askotan dago. Ohikoan makrojaialdiak, kontzertu handiek, areto komertzialek edo udaletxeak egindako kontzertuek alfombra gorria dute. Herritik sortzen dira musikak aldiz, oztopoak besterik ez dituzte jasotzen bidean. Hala ere, esan bezala badira arnasgune batzuk. Ainergako gaztetxea, Letaman gaztetxea, hemen gauden Txantxerreka gaztetxea edo berriki okupatu den guardetxea dira horietako batzuk. Musika modu askean eta modu alternatiboan bizi daiteke hor. Gertutik, Txantxerreka gaztetxea hautatu dugu gure kontzertu biraren barnean kontzertu bat egiteko. Eta bertara Donostiako musikariak ekarri ditugu. Bide horretan, Pelax, Binatan Txustegi eta Eneko Sierra, Indabe taldeko Uxue, Ander Solozabal solo, Raitz edo Espalak taldeko Juanjo izan dira gurekin saio akustiko bezain ederrean. Musika egunero gozatu eitekera erakutsi nahi izan dugu. Horrela, astelen buruzuri batean kontzertu bat eginez. Hemen, Antiguoko Txantxerreka gaztetxean. Leak ageri zaizkit eskaparate dira. Lan egin
Parral tabernan gaude, Gasteizen. Duela 25 urtetik hona kontzertuak egiten dira hemen. Asteartero, urte osoan zehar. Zuzeneko musikaren puntu importante bat da Gasteizen, gaztetxea eta beste hainbat tabernekin batera. Gaurkoan, De Martin zalde aritu da zuzenean. Sakanatik datorren rock and roll taldea. Getariko gaztetxean gaude. Gaztetxeen zirkuituan ezinbesteko gunea musikaz gozatzeko. Urteak atzera noiz nahi kolektiboak antolatzen zituen kontzertuak hemen. Gaur egun, Graka kolektiboa arduratzen da zuzenekoak antolatzeaz. Urte askotan zehar beraz, zuzeneko musika Getariko gaztetxean nagusi. Kasu honetan ere, horrela izan da. Atzerriko taldeak izaten dira biran hemen, eta gaur ere horrela izango da. Estatu Batuetatik Go taldea etorriko da, Txekiatik Guts taldea eta Euskal Herritik Flash talde nekaezina. Graka kolektiboak antolatutako kontzertua da honakoa eta guk musika zuzenean biraren barnean sartu dugu. Hardcore eta punk rock gaualdi itzela hemen Getariko gaztetxean. Musika zuzenean kontzertu birak ezinbestean Oñatitik pasa behar zuen. Herri bizia da musikalki Oñati. Antixena gaztetxea, gaztelekua Berduri Hall eta herrian dauden tabernak musika topera jartzen dute beti. Izan ere, Eltzeako entsegu lokaletan makina dira ensaiatzen ari diren musika taldeak, harrobi ederra sortuz. Horrela ulertu genuen guk ere eta Oñatirako bertako musikarien mostra bat egin nahi genuen. Eta bideo horretan Sukena taldeko lagunak, Aiert, Ane eta Marti Keia taldekoak eta Nego Hurbilak taldekoekin elkartu ginen, kartel dotorea osatzeko. Giro akustikoetan egintzen emanaldia, giro ederrean. Musika zuzenean kontzertu bira aurrera doa. Gaur Maulen gaude,
Zinka bizirik elkartean. Urteak dira bertan emanaldiak eta zuzeneko kontzertuak egiten dituztela. Siberuko arnasgune bat delarik. Gaur, Sofa eta Xak taldeak ariko dira zuzenean. Hemen, Zinka ostatuan. Gaur Ondarrun gaude, Portuko Rampin, leku magiko bat zuzeneko musikarako. Urteak dira bertan zuzeneko musika egiten dutena, lagun artean eta giro edarrez. Gaur, Ezpalak eta Kaskezur taldea ari dira zuzenean. Musika zuzenean, kontzertu biran. Gaurko hitzorduan Nafarroan izango da, Bera herrian, Kataku ostatu ederrean. Urteak dira hemen kontzertuak antolatzen dituztela, baita beste kultur ekimenak ere. Gaur Gailu taldea ariko da, Kataku ostatuan. Bizi eta iso, bizi eta iso, bizi eta iso, bizi eta iso. Non nahi eta noiz nahi, non nahi eta noiz nahi, noiz nahi eta non nahi. Bizi eta iso, bizi eta iso, bizi eta iso. Arrasaten gaude, herri musikala inondik inora. Urteak dira gaztetxean kontzertuak egiten dituztela, kulturrekintza badago. Tabernetan ere, sarri egiten dituzte zuzeneko menaldiak, eta horien artean hemen, Irati tabernan. Gaur Amorante eta Gartxot izango ditugu gurekin. Gaur hemen, Irati tabernan.
Izaskun Arrue kulturgunean gaude, Gasteizen. Azkenen garaian sortu den kulturgune berria dau, Arabako hiriburuan. Gaurkoan hemen izango da hitzordua, areto txiki eta eder batean, musikaz gozatzeko aukera askorekin. Jon Basaguren, Miren Arbaiza, Libe Kortazar, Josea Balestena, anekdotaz eta Jon Bellido ariko dira zuzenean, musikalki kartelo paroarekin. Atzo da alada gaur, atzo da alada gaur, denbora gain dosiak akatuko nau. Hitzez, erraten ikasi nahi du, erraietatik errana, erraietatik emana. Gernikan gaude Iparragirre Rock elkartean. 25 urte irakasik elkartean martxan dela. Lehenengo musika taldeen gotorleku izan zen, entseguak egiteko leku bat. Gerora Iparragirre berriarekin kontzertuak ere gehitu ziren areto honetan. Bertan daude entxelokalak eta bertan dago aretoa ere. Esan bezala, zuzeneko musikaren eta musikaren gotorleku bat da Iparragirre. Gaur, Zuga, Superkremaieraz, Iner eta Osama ariko dira zuzenean, hemen, musika zuzenean biran. Gizakia beldur da existentzia ezaz ikusiko ez duen bere memoriaz eta maitasunaz. Musika zuzenean kontzertu bira Baigorrira etorri da. Bixenteini ostatuan izango da gaurko hitzordua. Urteak dira hemen kultura eta musika ekimenak egiten direla, eta gaur ere izango da zer entzun. Pangea Pop eta Katubazka taldeak ariko dira zuzenean. Hemen, musika zuzenean kontzertu biraren barnean. Musika zuzenean kontzertu bira aurrera doa. Gaurko hitzordua Baionan izango da, Epaizka ostatuan.
Duela zenbait urtetik onak, elkarte batek kudeatzen du honako ostatua, eta bertan kultur ekimenak egiten dira, tartean kontzertuak. Gaur Eki Lanbert eta Iban Tutariko dira zuzenean, formatu txikiko emanaldian. Itxasoko animaliak ez dira itxasoaz beldurtzen. Haien azala uzten dute korrente indartsuetan legatzen. Taurrilunetan badoaz herrialde ikusezinetara. Itxasoko animaliak ez dira hien etxaietan. Musika zuzenean kontzertu biraren barnean kalean ere egin nuen kontzertu bat. Andoain egin dugu, Irunberri tabernak antolatuta eta kale giroan. Txalainak taldea aritu da zuzenean, ertzainak talderen bertsioak egiten. Etxera eta lagunek telefonatuko duzula bietan zindagizunean gero beldurrak urutze pikaturik abinen ikaratzen hasten baldin bazara 2 minutu ero herri mina. Izazko lokolen artean betiko zara pausatzen imaginatzen zarenean gutizia oro jaten dizun xakra nazurra zeluletan barne eratzen balitzaizuke behintzat zoriontzu izango zinatekela asmatzen 2 minutu ero herri mina. Andoaingo gaztetxean gaude. Leku erreferente bat Euskal Herriko gaztetxeen artean. 80. hamarkadan abiatu zuen bere bidea, eta geroztik Andoainen gaztetxe bat egon da, 51 urtez. Musikarekin harreman handia izan duen gaztetxea da honakoa. 80. hamarkadan atzerriko taldeen joleku izan zen. Era berean, bertako musika taldeentzako erakusleiho ederra. Urteetan zehar kontzertuak egin dira hemen, etengabean, urterik urte. Eta gaur egun ere horrela mantentzen dira. Musika zuzenean jiraren barnean ezinbesteko lekua izan behar zuen. Bertan hasi gara gutako batzuk. Bertan sortu gara musikalki ere, eta bertan antolatu ditugu milak ekintza. Anari banda izango da talde protagonista. Bertako musikariek lotura estu izan dute gaztetxeekin, baita Andoaingo gaztetxearekin ere. Hau dena, esan bezala, musika zuzenean biraren barnean. Itxasoan mugak, patrullek zainduak, milaka kilometro perimetratuak, vigilantzia kamerak, Schengen poliziak, aintzinako basoetan labanak eta esiak, atzera eta atzora, nahi duen munduan, beldurraren narrazio konpartituak, estutzen da estutzen, migrazio legediak, kontinente zaharra irla blindatu bataia. Gaurko hitzordua Iruñan izango da, Laba gunean. Duela hilabete gutxi zabaldu dute Laba berri hau. Aurretik beste batean aritu izan dira urteak atzera. Gaurkoan egun motelak kolektiboko lagunak izango ditugu bidai lagun. Musika pintxa egingo dute.
Eta gero, Xauxar artista hariko da zuzenean. Hemen, Labagunean. Boo.